Vale, txunik endak dut pelota, bai, kontrolatu. Bai. Itxo, hartuko tago adidez, bai, eta hartuko dortxe, eskuartu. Txen dut hola, eta sartu itxo, bai. Eta itxo, ez da sartu zera dago. Mira batzeko, bai. Itxo, saldo eskuartu. Eta itxo, itxo fuerte. Itxo fuerte, eta saldo, Itxo, eta hartuko dut bestia, eta sartuko nire eskuartu. Ondo tola. Itxo, saldo zera eskuartu. Guau! Sí. Vale. Vale, hecho. No, pixka no estoy nuevo, Unirtxa... Hartuko goeko karte, bai, hecho. Hau izango gara. Bai, eta hecho, nada firmatzea. Vale. Eso vamos. Vale, hecho, da. Pixka así que ingot. Hecho, hartuko zure karte, eta doble ingot egin. Hecho, nada artea bi eskuen artean. Edo hori bi eskuen artean, eta heldu fuerte. Eta nik hartuko urrengoa, bale? Tengoten nada, hori, nik firma egot. Eta horrego, pizka esiko bingot, hartuko tena. Doble bingot. Eta hitzu, lortu bihozu, kartia ondo guztia, bale? Gau hitzu nik ingot hola. Eta hitzu, zoz sentitxu bazu? Hitzu saldo esko. Eta saldo karta. Bere karta. Ez eta nik egin karta. Zergatikan magoa. Asko gustatzen txikitatean, sin más. Eta nola ez hurbildu zina duan magiaren mundura, ala ze izan zan txispa piztu zuana? Ez, kanpamentu bat junditzala Bilbo albotikan gatikara, antxe. Eta negonda gero ja buruan sartu zaizu, magoa izan behar zerala. Bai. Ba, niala izena, nondikan hartu dezu? Ba, lain alrebes idaztean, niala hortetza. Vale. Eta zer sentitzu zenuan jendaurrian lehengo trukuen zenuanean? Nervixo asko. Mordo. Oso urduri junzina? Bai. Eta ondo erten zitzaizula ikusi zenuenean, ze sentipenero, ze... Lasaitxa zona batez, Nervixo baina fuera, edo ondo. Lasaitxu. Inoiz gertatu zaizu jendaurrian trukoren bat, ero magia trukoren bat geizki gertetzia? Bai, baina azkenean beti akaso salida bat eta jendia ez da enterako azkenean. Osea, que rekurso duen magoa zera. Danok. Baina hori izango da pixka, maguen amez gaizto, ero ez, bildurrik handixena. Bai. Eta ez aiazu, adibidez, zenbat entrenatzen dozu, ero, zenbat zaiatzen zera mago izateko? Zenbat eskaintzen diozu magiari? Ba, bueno, egunero denbora pixka akatenean eta bestela hori. Ez da eskenetan klasietara joten ez Bilbora. Ze mago daukazu irakasle Bilbon? Manolitu ino. Hasi zinanetik ona, zenbat denbora da, eta ze aurrerapen egin dezu? Truko asko ikasi ditut batez ere, ba ikusten mago eri eta mago neri eta hori jarraitzen, trukoak hobetzen eta. Eta zein izango litzake zure helburua mundu honetan? Aldana. Aldana, limitari gabe? Bai. Eta gero miresten dezun, ero jarraitzen dezun mago, ero artistarik? Juan Tamariz, Jorge Blas eta Marcelo Insua. Eta zezatezu etxian? Oso gauza. Baina gustatzen zai, ero... Bai. Da hondik ezaitxu harrapau zure trukuetan daula... Ez. Bai, betxo nik handakat, kaja bat, bai, pelota bat eta bi goma, bai. Betxo nahet komprobatzea kajia eta tapia ere. Utzik. Komprobat pelotia ere bai, nagozu. Gomak eta, zapix ere. Esto casa. Vale, betxo, tartuko kajia bai, terpineko izkeran bi goma, bai, huelta. Betxo bat. Eta bestia. Nengoten hartukot, pelotia hemen utzikot, tartukot kajia bai, eta sartukot hemen espixan. Tartukot pelotia eta jarrikot kaja baina, bai. Eta betxo, nehatik ini atzaparra hor pelotia gainean. Soa, Betxo. Barruan sartu da. Ostra. Erakin dugu ma. Erakin dugu eski. Betia.